649 urte bete dira, 1376ko apirilaren 28an Onteio kondeak Gernika hiribildu modura sortu zuenetik. Foruen plazan, Gernika Zarra historia taldearen eskutik, sorrera honen ekitaldia burutu da. Andramari koraleko Jone López de Gamis zeharrak jarri dio zapia Onteiori. Aurten, Gernikarentzat, Lumotarrentzat oso estimatua eta oso kutsundeko elkarte bat dugu protagonista honetarako. Da, Gernikako Andramari korala. Gernikako Andramari korala da Gernikarentzat, Gernika asko entzat zeren belanaldiak pasadiz hortik, ondino hor dirau, elementu bat oso importantea. Kultura arlotik, musika arlotik, eta euretariko bat igoko da, eure omenaldi ditxo bat egiteko, zatia ipintzera. Euretariko bat hori da, Jone López de Gamis zeharra. Hemen deko gunezkak irago. Hori da, upa Jone, venga. Perfecto. Eskerrik asko, zango bagai. Lana ondo betetan.